aktualitate politikoari begiratuko diogu jarraian, Podemos Euskadiko idazkari nagusi Miren Gorrotxategirekin. Egunon, Miren. Egunon, zinmoduz. Beno, hemen txegabiltza, gaur bereziki hezkuntzari begira, Euskal Autonomia Erkidegoan hezkuntza arloan bizi den egoerari begira, hortxe, gobernuak maiatzaren 18-rako iragarri zuen hainbat kurtxotan itzulera, sindikatu guztiak aurka, atzo azkenik gobernuak esan zuen, beno, eskola bakoitzak ardezala erabakia, iritzi bat eskatuko dizut, hezkuntzan bizi den egoera zaionen inguruan, eta gobernuak izan duen jarreraren inguruan. Bueno, ba, iritzien ikuste dut, bai eskorra bintzat ezin daitekela izan da neko desastre ez da, gertatu dana. Alde batetik, gora berak, fase lehenengoan ez egon aurrikusita horrelako neurri bat hartzea. Eta Eusko Jaurlaritzak edo EAJ-ko beto zan da, erabaki zuen, bali neurri hori hartzea. Eta behin neurri hartuta gero, protestak direlata, zuk esan dezen bezala, ba orgune atzera egin dute, eta hon, alde batetik horrek ja, ba, zehozer txarra adierazten du, eta ez du seguridade ematen, ez du gestio zuzen baten irudia ematen, hori gora bera horitan inertzea. Baina hori baino gehiago, irutzen zat, nahiko erantzun gabekeria dela zentroi ematea hori ardura hori. Zentroek ez daukate gaitasunik olako erabakirik hartzeko. Ez da bakarrik zentrolako egoerak ezberdinak gertatuko lirateken batzun eta bestien artean, horrek ez dauka zentzurik. Eta zentroek ez daukatela kapazitatea gaitasunik olako erabaki bat hartzeko. Eta gainera, erantzunkizuna, olako erabaki bat hartzeko, edo zein kasutan, gobernuarena. Hori da, gobernu lan bat da. Eta gobernu lan bat ezin zaio zentru baten bizkar gainean jarri. Orduan, ulertezina, azken batean ulertezina da horrelako neurri bat hartzea. Beno, gaur sindikatuek protestare deitu dute, ikusiko dugu, argitzen den egoera dozer gertatzen den, esan duzu, ez dagoela kontemplatuta lehen fasean eskolen irekiera, gobernutik esan dute, beno, alarma egoeraren azken luzapenean jaso zutela aukera hori, jaso zela aukera hori, edonola, galdera hortxe dago ez da, zergatik dago tematuta Gasteizko gobernua, Lakuako gobernua, edo beno, zuk esan duzu, hobe esan da, EAJ-a, kasunetan eskolak berriro ere zabal altzearekin. Esteilaseko Ana Perezekin izan ginen iragarpenaren ostean, galdetu genion hau, esaten zuen tira bakaso, normaltasuna irudikatu nahi duela gobernuak, zergatik uste duzu, sindikatu guztiak aurka egonda, gobernutik planteamendu hau egin dela? Gainera gauza polit batan, ez da batasun sindikala lortzea Euskadin behingoz, eta hain nekez izan dan batasun bat lortza, eta honek, neurri honek, lortu egin du batasuna. Horrek adierazten du oso garbi gauza bat, eta oso urruti ibiliedala gobernua herriaren nahien gandik, eta bateratzeko dispiritu danak eta izateko modu danak orain artein nekezak izan direnak bateratzeko, horrek bakarrik ere zehozer adierazten du. Eta azkenengo fazerako aurrikusita baldin bat zegoen zan osasun arrazien gatik, eta olako neurri bat hartzeko, eta zin neurri hartzeko pandemiaren aurrean osasunak behar du izan irizpidea. Ezaten dezunean erabaki, zuk zeuk erabaki, ez da borondate kontu bat. Borondate kontu bat izango balitz horrek zentzua dauka, eta baina ez da borondate kontu bat baizik eta osasun kontu bat, eta nork dauka kapazitatea hori neurtzeko. Ez da zentruak, gobernua dira berriz ere, gobernu lan bata, gobernu lan funtzio tipiko bata, erabaki oso okerreko hartu du bai. Beno, diozu herritarren nahietatik urrun dabilela gobernua, akaso normaltasun bate islatu nahi duela, hori diote haotxe ezberdinek, eta akaso honek lotura izan dezake, bueno, urrengo elementuarekin, hauteskundeekin, nolabait normaltasun bat irudikatzeak, eskenatoki hobea sor lezake, hauteskunde hori
horiek egiteko, Lakuako gobernuak egin nahi dituen hauteskunde horiek egiteko, bihar indar politikoen maila deituta dago, bigarren bilkura, tartean hauteskundeen inguruan hitz egiteko. Zuek argi esan duzue, honakoa ez dela hauteskundeak deitzeko unea, edo hauteskundeen inguruan hitz egiteko unea, hori da uste duzuena? Hoxe, bai, noski, eta gainean nik uste denbora egin, egun hauetako gertakizunek gainera arrazio ematen digutela. Eta bitu gainera, atzo bertan ere esaten duen, gure inguruko herrialdetan, printzipiz gu baino hobeto zeuden herrialde batzuetan, Alemania edo Ego Korea adibidez, atzerak egiten ari dira. Etorren, horrek erakusten diguna da, oso kontz egin behar dela deseskalada. Eta ez dala presarik euki behar, presa txarra da kontu honetan. Eta hauteskunde bat, hauteskunde deialdi bat preparatzea, askotan orain honetan bintzat hauteskunde buruz hitz egiten dugunean jenteak pentsatzen du agian, jende askok pentsa dezake, eta gaina gobernua hori zabaltzen ari da ezta irudi hori hauteskunde eguneko kontu bat ala, orduan hauteskunde egunetan bermatuzkero seguridadea boskatzera dijoazten hiritarrena hori nahikoa dela. Baina hauteskundeak ez dira botazio eguna besterik ez. Hauteskunde prozesu bat da. Prozesu luze bat zinen hainbat elementu, hainbat administrazio toki kuduta dauden, eta asko zere nekezago egiten du hori aurrera ematea. Eta ez hori bakarrik, giroa. Hauteskunde giro bat behar du normaltasun bat, hauteskunde batzak egoteko normaltasun giro bat behar da. Eta normaltasun girorik ez dago. Orduan, hauteskunde demokratikoak, baino, salbuespenizko hauteskundeak izango lirateke, eta hori demokratikoki ezin daiteke ona izan. Horregatik, bai, guke argi daukagu ez dala momentua, oso zur ibili behar garela, eta denbora daukagula gainera ikusteko zenolako eragina duten deseskalatzaren fase hauek, zer egin duten konkretua osasunaren gan, eta hau bukatzen danean, hori prozesu hori hain kontuz eta intentuz egindan sortuan prozesu bukatzen danean, orduan datu gehiago egiko ditugu jakiteko ia pres gauden edo ez gauden osasun aldetik eta demokraziaren aldetik ere olako ekitaldi bat aurrera eramateko. Bueno, hezkuntza arloan egin dizudan galdera berbera ez, zergatik uste duzu dutela batzuek halako interesa hauteskundeak deitzeko? Hori beriek esplikatu behar dute, nik uste dut kalkulua elektoralak direla, nahi ez esan. Orain momentu honetan guk parlamentuak ibarko genduke, gauzak aurreratu izan espalira, presaka ibili izan espalitz EAJ lehendakaria parlamentua disolbitu zuenean eta hauteskunde deialdi egin zuenean. Aurrekontu batzuk zeuzkan onartu berriak zeuzkan. Eta proiektu politikoak mai gainean gainera, eta zegoen bizirik zegoen parlamentu eta aurrera egiteko moduan. Baina, egia da, lehendakariaren prerrogatiba bat dela erabakitzea denbora horretik parlamentua disolbitzea. Zergatik? Hori izaten da interes elektoralengatik, ikusten duelako momentu horretan egin ezker hauteskundeak momentu ona dela hauteskundeak egiteko. Orduan, hori horrela izan da, kasu honetan pentsatu daiteke, arrazoia berdintxe izan daitekela. Hauteskundeak deitzeko edo ez deitzeko, aurreratzeko edo ez aurreratzeko erabakia, neiz elektoralkin neiz keio interesatzen zatzun danean, hemen gauza berdina izan daitekela pentsatzen dut. Biharko bilera deituta dago esan dugun moduan, zer espero duzue biharko hitzordu horretan? Nik nahiko nukena izango litzateke alderdi politiko guztiek bere jarrera adierazi ondoren, eta nik uste dut jarrera segurua hauteskunde deialdia egiteko oso minorian dagoela. Nik nahiko nuke lehendakariak kontuan hartzea eta atzera botatzea.
eta pensatze, ba, bueno, ba, ba, ba agian obedala, nahiz eta prerrogatiba, nahiz eta eskuduntza berea izan, erabaki hartzeko, baina beste alderdi politikoi entzunda, ba, ba, konturatzea ez dala momentua eta atzera egitea. Eta ba, guk gure proposamena onartzea, ba, itxarotea azkenengo fase arte, fase-fasea bukatu arte, burutu arte, eta azkenengo desiskratzen azkenengo fasea bukatzen danean, orduan, orduan berriz ere isiri eta horri buruz egin. Bitartean egia da, gobernua jardunean dagoela, parlamentua deseginda dagoela, hortxe dago diputazio iraunkorra, baina tira, bitartean zer egin beharko litzatekela uste duzue? Bueno, baina ikusat bitartean pandemiari aurre egin behar zaiola. Hautezkundeak espaldin badira egiten eta erakundeak espaldin badute behar bezala funtzionatzen, baina ez Euskadin ez inon. Guk ez dute ondo funtzionatzen ez daudelako, orain deke ba, edo funtziotan gobernua edo parlamentua orain deke ba, eratu gabe dagoelako. Baina beste toki batzutan ere zintzutan ba, erakundeak bizirik dauden, oia, sortuta dauden, ez dute normal funtzionatzen ez da ere ba, pandemia dalako, ez da? Orduan, zer da egin behar duguna momentu hauetan, zeinean normalki funtzionatzeko aukerarik ez dagoenean, ez dagoen, ba beste modu batera funtzionatu, eta demokrazian sinisten baldin badugu, eta horrek nahi du esan, a pluraltasun politikoa islatu behar dela gobernu erabakietan, ba, da, pentsatu egin behar dira beste modu batzuk hori bideratzeko, eta batez ere momentu honetan eta pandemia bizirik eta gainera indartxo oraindik dagoen momentuan hartu beharreko neurri politikoak batez ere horri begirakoak dira. Orduan da pluraltasuna islatu gobernu erabakietan eta pandemiari aurre egiteko ba, funtzio horretan. Une honetan beraz, pandemiari aurre egitea, horixe da egin beharra, gobernua ari da, nolabait kudeatzen, beno, Madrilen hartzen dira erabakiak, baina Lakuako gobernua ere, ari da inbat erabaki hartzen, nola baloratzen duzue, Jaurlaritzaren kudeak eta, ari da gainerako indar politikoekin elkarlanean, edo zein da egoera? Horrek kogobernantza horrekin zikusiri beba dauka ez da Euskal Gobernuak, bueno, beto esan da, lehen dakariak egia da askotan ba kejatu indala zuelako ikusten nahiko erabakiak hartzeko hori kogobernantza hori do partekatu ez da erabakitze funtzioa. Orain honetan, Estatuko gobernuak pentsatu du badala momentua bain deseskalatze prozesuan erabaki horiek konpartitzeko elkarrekin erabakitzeko Euskal Gobernuak euskuratu du eskuduntza, baina orain ez da egikaritzen ari hartu du adibidez hezkuntza eskolak nahi zabalduko diren erabaki hartzeko ardura hori eta gero zentron eskut utzi du. Baina tira kogobernantza hori lortu den fase honetan badakizu zer, ez dakit zer izan den galdera hasieran galdu dinai. Bai, galdetu nahi nizuna zan, miren, Euskal Autonomi Erkidegoan gobernua, Urkulluren gobernua, ari ote den gainerako indar politikoekin elkarlanean hartzen dituen erabakien inguruan. Banekin, beste zeo zer zala hor galderan eta enitzela erantzuten ari. Egizan, ez da inolako harremanik, horregatik egiten den kogobernantzari, bai hori da. Oso sarri eskatu dolako kogobernantza Eusko Jaurlaritzarekiko, baina gero etxean bertan ez dago horren izpirik ere ez dago hemen ez dago inolako harremanik beste alderdi politikoekin ez dago. Ez dago beraz harremanik eta Jaurlaritza bere kabuzari da erabakiak hartzen. Bueno, ezinbestean fasea aipatu behar dugu. Lehen fasean dago Araba Bizkaia eta Gipuzkoa, Euskal Autonomia Erkidegoa, baina ez ditu lehen faseko neurriak. Polemika dezentekoa da, nola ulertu daiteke bizidugun egoera hau lehen fasean bai, baina lehen faseko neurriak ez, zer gertatu da, zer gertatzen ari dela uste duzu?
Ba hori da, ba, gobernuak azaldu beharko lukeen gauza bat. Ege, azkenian, zer gertatzen da gauza arraroak edo ulertezinak erabakitzen direnean, ba, susmoak sortzen direla inguruan, ondo azaltzen ez badira, zergatik hartzen diren neurriak. Mm-hmm. Atzo, Ortuzarrek esan zuen, ba, Euskal Autonomia Erkidegoan lurralde desberdinetan egoera desberdinak zeudela. Nagien, hori izan daiteke, ez dakit hori izan daiteke arrazoia, baina aldiberen esaten zuen Euskal Autonomia Erkidegoak nolabait merezi zuela dana erabakia guztientzat berdina izatea eta elkarrekin ba, ibiltzea, ez da, fase berdina. Baina azkenean esaten gana ulertezina da edo oso ulerkaitza da horrelako erabaki arraro hau 0,5 fasearen erabaki hau. Eta orduan atzo Ortuzarrentzak entzun da zinak esaten zuen ba, lurralde guztiak ez daudela egoera berdinean barrun pizten den argi bat hori ez da ba, agian hau izango da arrazoia horrelako gauza arraro bat gertatzeko ez gaudela Euskadi guztian modu berdinean eta orduan konpentsatu egin behar izan dela, ez dakit. Baina hori, claro, erabakiak esaten nuena, ez da, erabakiak ulerkaitzak direnean, ba, da susmoak sortzen dira, eta gobernuari dagokio argitzea, zergatik bai, eta zergatik ez, eta oraindik ez du egin, eta oraindik horregatik inok ez du ulertzen, zergatik gauden 0,5 honetan. Ulergaitza eta beno egoera zaila bizi dugu jada herritarrek eta hortxe informazio falta beraz ulergaitza esan duzu atzo Andoni Ortuzarrek esan zuen baita ere lehen fasera pasatze hau ez dutela Madrilekin gobernu espainiarrarekin hitzartu edonola argi dagoena da beno Madrilek duela une honetan agintea eta berak hartzen dituela erabaki garrantzitsuenak hor Espainiako gobernuan PSOE eta Podemos azaldu zuete, beno, zer gertatu den Euskal Autonomia Erkidegoaren kasuan, jaso duzue azalpenik edo informaziorik? Azkenean Autonomia Erkidegoek datuak bidaltzen dituzte eta irizpide batzuk gobernuak irizpideak ematen ditu eta irizpide horien datuak irizpide horien barruan sartzen baldin badira, barruan baietza edo ezetza jasotzen da. Dana dela, alarma egoeraren onartzea eta EAJak planteatu zuen emendakina onartzea kongresuak onartu zuen esan gobernuak onartu baizik eta kongresuak gobernuak egin duena izan da egokitu kongresuan hartutako erabaki bat ero araudira ez da araudi bihurtu du baina onespena kongresuan gertatu zen zergatik beste gauza batzuen artean ba alarma egoera aurrera paralizateko EAJak egun hori heldu aurretik ba esaten ari izan dietan esaten ari izan agian etzula alde bozkatuko eta alarma egoera aurrera ataratzea ba arriskuan zegoen beraz nik uste dut ba helburu nagusia alarma egoera aurrera ataratzea danean zergatik eta hartu alizateko neurri ba ezohiko horiek hori dalako modua neurri ezohikoak hartzen jarraitu alizateko ba, pandemiari aurre egiteko ba helburu argi dagoenean dala hori aurrera ataratzea eta baldintza bat baldin badago hor importantea ba ikusten horrek pisu handia daukala kongresuaren bozketa horretan eta gero ba gobernuak egiten duena da kongresuaren bozketa hori itzuli eta bideratu arau baten bitartez. Bueno, goizeko 8:54 minutu, amaitzeko aurrera begira jarriko gara, bueno, hau egunez egun bizi beharreko krisia da edonola kezka badago, krisi honek ekarriko dituen ondorioen inguruan horri begirako lanketarekin hasi beharko litzatekeia da. Ba, noski, bueno, nik uste dut beste alderdietan ere horrela ibiliko direla, hori dalako gure ardura nagusia eta gu behintzat baiari gara plan bateratzen
esan izan dugu medioetan ere, nik uste dut, ba, bueno, laizter edo, bueno, bintzate, dator nilerako prest nahi dugu eukila plan eratu oso bat, ba, bai, ez da bairatzeko, planteatzeko, presentatzeko beste eragile politiko eta sozial guztiei, eta horri buruz lanean azteko, baina bai, plan horretan gu bintzat lanean ari gara, eta nik uste dut beste alderdiak ere olako erantzunkizuna hartuko zutela dagoeneko bere gain. Bueno, ba, joango gara, lanketa horien berri izaten, eta joango dira, ondori horiek ere azaleratzen, eta, bueno, datorrena, ba, zinez, kezkagarria izango dela, hori jada baiestatu daiteke. Goizeko 8:55 Miren Gorrotxategi, Podemos Euskadi, eskarrik asko, gaur hemen naiz irratian izateagatik. Eskarrik asko zuei, Beste bat arte, ondo izan. Venga, bai, agur.